Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Benide maiteok, gau santu honetan Kristo gure jauna hilen artetik piztu denez gero, Eliza Santuak dei egiten die mundu zabalean dauden bere seme alabei. Elkarturik, erne eta toitzean egotera. Horrela jaunaren hitza entzunez, eta haren sakramentuak hartuz, bere Paskoa elkartean ospatzen badugu, izango dugu itxaropen. Harekin batean menperatuko dugula heriotza eta bererekin biziko garela beti eta beti jangoikoarengan. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, bere semea da munduaren argia, eta beraren bitartez eman diguzu zeure fededunoi, zeure argiaren dizdira. Bedenka ezazu zu berri hau, eta iguzu Pasko jai hauetan zeruko gauzetarako zuturik, bihotz garbitz betirako argiaren jaietara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, aintzaz piztu den Kristoren argiak, usa ditzala gogo bihotzen ilunak. Eliz barrura joango gara orain, Kristo piztuari jarraituz. Hilobetik zutitu da, argi eman digu, bizi osoan bizi gaitezela, haren argitan. Kristoren argia,
Kristoren argiak. Kristoren argiak. Postu bedi, postu oraintxe, zeruko aingeru taldea. Postu bite zerutar guztiak, eta Kristo berpiztuaren garaipena ospatzeko. Entzun bedi, salvamenaren irrintzi pozgarria. Alai bedi lurra ere, horrelako argi errainuz argiturik, eta beti ereko erregearen dizdiraz beterik. Ikus bezan nola diren uxatuak, lurbira guztiko ilunpeak. Postu bedi baita Eliza ama ere, horren besteko argi dizdira zapaindurik, eta herriaren oiu hotzez, dardar jarbedi Eliz barruau. Pozaren pozez, gainezka daukali gogoa, salbatzaile dut jangoi. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zozen,
bihotzez eta gogoz oiuka goratzea, jangoiko ikusezin, aita alguztiduna, eta haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Beronek ordaindu baitio gure ordez, aita beti erekoari adanen zorra, eta bere odol santu askendu digu, aintzinako pekatuaren zigorra. Pozaren poze, Pasko jaiak ditugu, jai honetan eskaintzen da, egiazko bildotxa, bere odolaz fededunen etxetako ateak, zagaratzen dituena. Gau honetan jauna, atera zenituen zuk Egiptotik Israeldarrak, gure guraso zarrak, eta itxaso gorrian zehar, oini busti gabe lehorrez eraman. Hauxe da izan ere, harako gaua, zutabe antzeko laino argitzu baten dizdirak, pekatuaren ilunpeak usatu zituena. Hauxe da bai gaua, lur zabalean Kristogan sinisten dutenek, lurreko makurkeria eta pekatuen ilunpetatik atera, graziara bihurtu eta santutasunera erakartzen dituen gaua. Hauxe da gaua, Kristo eriotzaren kateak hautzirik, hilen artetik garaie, atera zenekoa. Pozaren pozez, bai harrigarria zure guganako errukia, bai neurri gabea zure maitasun xamurra, zerbitzaria erosteko, semea ematea. Beharrezkoa benetan, Adanen pekatua, Kristoren eriotzaz barkatua, hau erru zorionekoa, horrelako erosle bikaina lortu diguna. Hau gau santua, gaiztakeriak usatu, eta hobena barkatzen dituena, eroriei errugabetasuna, eta minduei poza ekartzen diena. Hau bai benetan gau zoriontzua,
zerua lurrarekin, gizona jainkoarekin, bat egiten denekoa. Gau pozgarri honetan, arezazu aita honorrek, arratzeko gorezpen opari hau. Eliza santuak egiten baituzu, bere zerbitzarien eskuz, argizari honen eskaintza ederrean. Posaren posez, gainezka dauka. Zure izenaren aintzarako, bedeinkatu dugun argizari honek jauna. Pizturik iraun dezala, gau honetako iluna urratzeko. Eta zuretzatu zaigozo bihurturik, izarren argiarekin elkar dadila. Pizturik aurki dezala, goizeko izarrak, iluntzerik ezagutzen ez duen artizarrak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunak, hilen artetik pizturik, gizadia bere pakearen dizdiraz argitu zuenak. Errege bizi baita, errege bizi baita, gizaldietan. Posaren posez, Jesus gure jaunaren garaipena pozez ospatzen ari garen gau santu honetan, eta beraren etorrera aintzatsuaren zain erne gaudelarik, hasieratik eta historian barna, jainkoa gure alde egin duena entzuteragoaz. Liburu santuek diotenari adi-adi egonez. Otoitz egin dezagun, mundua sortzean hasi eta Kristogan jainkoak burutu duen salbamen ekintza gizadi osora zabaldezan. Eta berri ona herri guztiei helaraziz, guztie parte har dezaten Kristoren garaipenean. Lectura del libro de Isaías. Esto dice el Señor: sedientos todos, acudid por agua, venid, también los que no tenéis dinero, comprad trigo y comed, venid y comprad, sin dinero y de balde, vino y leche. ¿Por qué gastar dinero en lo que no alimenta y el salario en lo que no da hartura? Escuchadme atentos y comeréis bien, saborearéis platos sustanciosos. Inclinad vuestro oído, venid a mí, escuchadme y viviréis. Sellaré con vosotros una alianza perpetua, las misericordias firmes hechas a David. Lo hice mi testigo para los pueblos, guía y soberano de las naciones. Tú llamarás a un pueblo desconocido, un pueblo que no te conocía correrá hacia ti, porque el Señor tu Dios, el Santo de Israel, te glorifica.
Buscad al Señor mientras se deja encontrar, invocadlo mientras está cerca, que el malvado abandone su camino y malhechores sus planes. Que se convierta al Señor y Él tendrá piedad, a nuestro Dios, que es rico en perdón. Porque mis planes no son vuestros planes, vuestros caminos no son mis caminos, oráculo del Señor. Cuanto dista el cielo de la tierra, así distan mis caminos de los vuestros, y mis planes de vuestros planes. Como baja la lluvia y la nieve desde el cielo, y no vuelve allá, sino después de empapar la tierra, de fecundarla y hacerla germinar, para que dé semilla al sembrador y pan al que come. Así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que cumplirá mi deseo y llevará a cabo mi encargo. Palabra de Dios. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun betierekoa, munduaren itxaropen bakarra, profeten ahoz aldez aurretik erakutsi dituzu orain betetzen diren misterioak, piztu zeure herriaren asmo honak, zure graziari gabe fededunak ez bai dezake onbidean aurrera egin. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Testamentu zaharretik salbamen historiaren zenbait aldi ezagutu ondoren, orain testamentu berria igarotzean kanta dezagun Poses Gloria. Suso, eso. Gloria
salbatzaile, zeroetan zaudena, erruki jauna. Bakarrik santoa, zo bakarrik jauna, Espiritu Santoarekin, jainko argitan, amen. Gloria, gloria, egin dezagun otoitz. Jainko jauna, gau santu hau Kristo hilen artetik piztuaren dizdiraz argitzen duzu. Gordezazu zeure elizako seme alabetan, zeuk emandako seme alaben bihotza. Gorputzarimaz berriztaturik, bete-betean zeure zerbitzari izan gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Bataioko uretan sartzean, hil ginen gu Jesusekin pekaturako. Berarekin jainkoarentzat pizteko, eta biziera berria, Jesusena hartzeko. Kristo ez da berriro hilko, ez da gu ere. Berarekin bat eginik bagaude. Entzun zer dioen Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunean. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, bataioaz Kristo Jesusekin bat egin degunok, haren eriotzarekin egin dugu bat. Bataioaren bitartez, harekin eriotzan, obiratuak izan gara. Aitaren aintzaz, Kristo hilen artetik piztu zen bezala, guk ere bizi berria bizi dezagun. Izan ere, harena bezalako eriotza, ari itxatziak izan bagara. Alaxe izango gara, harena bezalako piztueran ere. Badakigu lehengo gure izaera, Kristorekin gurutziltzatua izan dela. Pekatuzko gure izaera hori ezerreztatua geldi zedin eta aurrerantzean pekatuaren esklabo izan ez gintezen. Izan ere, norbait hiltzen denean pekatutik aske gelditzen da. Beraz, Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere harekin biziko garela. Badakigu Kristo hilen artetik piztuz gero, ez dela berriro hilko. Heriotzak ez du gehiago aginterik harengan. Haren hiltzea pekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baizen. Eta haren bizitzea jainkoarentzat bizitzea da. Berdin zuek ere, hartu kontuan pekatuentzat hilik zaudetela eta jainkoarentzat bizirik, Kristo Jesusengan. Jaunak esana. Iritsi da gau honetako mezua hotz egiteko garaia. Jesus piztu da. Hau da historia osoa berritzen duen egia. Guztiontzat bizitza dakarren mezua da. Horregatik, aleluia abestuko dugu. Lehenengo apaisak bakarrik kantatuko du, eta gero guztiok errepikatuko dugu. Alleluia, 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 alleluia.
eskerra jaunari ona baita, are maitasuna betikoa baita. Esan bezate Israel darren, haren maitasuna betikoa. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zurekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Pasado el sábado, al alborear el primer día de la semana, fueron María la Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Y de pronto tembló fuertemente la tierra, pues un ángel del Señor bajando del cielo y acercándose corrió la piedra y se sentó encima. Su aspecto era de relámpago y su vestido blanco como la nieve. Los centinelas temblaron de miedo y quedaron como muertos. El ángel habló a las mujeres: «Vosotras no temáis, ya sé que buscáis a Jesús el crucificado. No está aquí, ha resucitado, como había dicho. Venid a ver el sitio donde yacía e id a prisa a decir a sus discípulos: he resucitado de entre los muertos y va por delante de vosotros a Galilea. Allí lo veréis. Mirad, os lo he anunciado». Ellas se marcharon a toda prisa del sepulcro. Llenas de miedo y de alegría corrieron a anunciarlo a sus discípulos. De pronto Jesús les salió al encuentro y les dijo: «Alegraos». Ellas se acercaron, le abrazaron los pies y se postraron ante él. Jesús les dijo: «No temáis, id a comunicar a mis hermanos que vayan a Galilea. Allí me verán». Jauna kesana, Eskerra zuri jauna. asko zoriontsua zenide maiteok. Aurtengo Paskoa desberdina eta importantea da geure kristau bizitzan. Gaur Jesus, geure jaunak, grazie eder bat eman nahi digu. Piztueraren grazia. Gaurko liturgiak ilunpean hasten da, kandela gutxi batzuen argi dizdira dugula bakarrik. Argi handi eta eder baten zain geunden. Argi hori Jesus da. Jesus geure bizia zartzen da gaurko egun honetan. Geure barruan ditugun iluntasunak argitu nahi dituelako. Gaur liturgian ospatzen deguna ez da rito soil bat, baizik eta geure barruan gertatzen den zerbait da. Cristo es la luz que todo ser humano necesita en esta vida. A veces nos conformamos con lucecitas pequeñas que alumbran cavidades pequeñas de nuestra vida. Nuestra vida espera una luz magistral,
de Cristo resucitado. Esto es lo que hoy debemos de aceptar en nuestra vida. La gracia de la resurrección de Cristo encarnado en nuestras muertes más profundas. Esta luz de Cristo nos recuerda de que Cristo da la vida, de la misma forma que en la creación, que también Cristo pide confianza, tal como se la pidió a Abraham, que también Cristo nos libera, del mismo modo que liberó al pueblo de Dios en el Éxodo, y también que Cristo no nos abandona, del mismo modo que no abandonó a los profetas. Cristo siempre está guiando la historia de la humanidad y también la nuestra, la de cada uno de nosotros. Gaurko egun honetan geure bataio oroiturik berriz ere gonbidatzen zaigu Jangoikoaren bizi berrira sartzera. Geure bataioa jaso genuenetik beste perspektiba bat jartzen zaigu geure aurrean, piztueraren perspektiba. Honek eramango gaitu Jainko Aitaren presentzian bizitzera. Kristaua ez da bakarrik Jesusengan sinistea, baizik eta Jesusen erara bizitzea, eta gaur jaso dugun graziarekin bat eginda, bizitza eder hori bizitzera gonbidatzen gaitu. Jangoikoarengantik eta ez niregatik bizitzeko gonbitea da. Benetan maitatzearen gonbitea da. Sufrimentuari bere zentzua ematearen gonbitea da. Itxaropentsu bizitzearen gonbitea da. Bestei zerbitzatzearen gonbitea da. Jainkoaren maitasunean eta errukian bizitzearen gonbitea da. Hoy se nos plantea una llamada personal de aceptar y encarnar la resurrección de Cristo en nuestra vida. ¿Dónde necesito más luz en mi vida? ¿Qué parte de mi vida todavía está muerta? ¿Qué tengo que dejar atrás? Se nos invita a confiar en aquel que ha muerto y resucitado por cada uno de vosotros. Es una invitación a empezar de nuevo, a dejar entrar a Cristo en mi vida, independientemente de lo que pueda pensar o los miedos que pueda tener, dado que aquel que me va a entrar, dado que aquel que voy a invitar a mi casa, a mi vida, me ama más que yo a mí mismo. Jainkoaren piztueraren grazi hori kontuan eduki dezagula geure bizitza guztian, eta bertatik bizi gaitezela. Hori izan dadila geure bizitzeko moduik ederrena, bizitzeko moduik sakonena. Garitzumaldi osoan eta bereziki adizkidetze sakramentua ospatzean, orain Pasko gau santu honetan egingo duguna egin ahal izateko prestatu gara. Pekatuari uko egiten diogula oiukatu eta sinesten dugula, hau da, Jesusi jarraitu nahi diogula aitortzeko. Horixe da San Paulok esan digun bezala, Jesusekin hiltzea berarekin bizitzeko. Ez diezagula ezer ere atzera eragin. Ez diezagula ezer kitzali geure baitan dugun Kristo piztuaren argia. Ez diezagula ezer zikindu bataiatzean hartu genuen jantziaren zuria. Ez diezagula zenideok ezerkeret kendu Pasko gau santu honetako posa.
eta gure kristau jokaera leial eta zintzoak lagun diezaiela denei, jainkoak gure alde egin duena ikusten eta horregatik jainkoa goresten. Jauna errukizak izkigu. Jauna errukizak izkigu. Kristo errukizak izkigu. Kristo errukizak izkigu. Jauna errukizak izkigu. Jauna errukizak izkigu. A cada invocación contestaremos otoitz gure alde. Jaungoikoaren ama, Maria Santua, Otoitz gure alde. Mikel Santua, Otoitz gure alde. Jaungoikoaren aingeru santuak, Otoitz gure alde. Joan bataiatzaile santua, Otoitz gure alde. Jose santua, Otoitz gure alde. Pedro eta Paulo, Andres eta Joan apostolu santuak, Otoitz gure alde. Maria Magdalena santua, Otoitz gure alde. Esteban santua, Otoitz gure alde. Antiokiako Inazio eta Lorenzo santuak, Otoitz gure alde. Perpetua Felicitas eta Ines santuak, Otoitz gure alde. Gregorio Agustin eta Atanasio santuak, Otoitz gure alde. Basilio Martin eta Benito santuak, Otoitz gure alde. Francisco eta Domingo santuak, Otoitz gure alde. Telmo santua, Otoitz gure alde. Joan Maria Vianney santua, Otoitz gure alde. Sienako Catalina eta Avilako Teresa santuak, Otoitz gure alde. Armentiako Prudentzio santua, Otoitz gure alde. Valentin Berriotxoa santua, Otoitz gure alde. Loyolako Inazio eta Xabierko Francisco santuak, Otoitz gure alde.
Virgia Maria, Jesusena santua. Otoitz gure alde. Igo Kundeko Martin, Domingo Erkizia, eta Mikela Osarasa santuak. Otoitz gure alde. Jainkoaren santo guztiak. Otoitz gure alde. Pediremos ahora a Dios que nos libre del pecado y que dé a todos los males. Contestaremos, gorde gaitzazu jauna. Sakizkigu aldeko. Gorde gaitzazu jauna. Gaiz guztietatik. Gorde gaitzazu jauna. Pekatu guztietatik. Gorde gaitzazu jauna. Zure gizon egiteagatik. Gorde gaitzazu jauna. Zure eriotza eta piztueragatik. Gorde gaitzazu jauna. Espiritu Santuaren etorreragatik. Gorde gaitzazu jauna. Finalmente pediremos a Cristo por todos nosotros y contestaremos, entzun eiguzu jauna. Guri pekatarioi. Entzun eiguzu jauna. Aukeratu hauek, bataioko graziaz bizi berri ditzazula. Entzun eiguzu jauna. Jesus, jainkoaren biziaren seme. Entzun eiguzu jauna. Kristo, entzun ezaiguzu. Kristo, entzun ezaiguzu. Kristo, adi ezaiguzu. Kristo, adi ezaiguzu. Jainko algustidun betierekoa, ager zaitez indartsu, zeure erruki handiaren sakramentu honetan, bidal ezazu zeure seme ordeko egin gaituen espiritua, bataio iturri honetatik jaioko diren zeure seme alabetara, geure egintza apalez egingo ditugunak, zeure graziaren indarrez fruitu gari ekar dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Orain apaisak ur berria bedeinkatu eta sagaratuko du. Ur honetan zehar igaro ginen gu ilunpeetatik, pekatutik argitara. Hau da, santutasunera. Horixe izan zen gure Paskoa, eta Jesusen Paskoan parte hartzea. Hoi jainko, gauzarrigarriak egiten dituzu sakramentuetan zeure indar eskutuaz. Eta askotako erabili izan duzu ura bataioko grazia guri adierazteko. Hoi jainko, munduaren hasieratik zeure espiritua bazebilen ur gainean. Ordutik hartzezan urak santutzeko indarra. Hoi jainko, uholde handiko uren bidez erakutsi zenigun, bizi berria ematen digun bataioa bera izango zela, bekatuaren bukaera eta izaera berriaren hasiera. Hoi jainko, Abrahamen ondorengoak itsaso gorrian zehar, oinik busti gabe eraman zenituen. Faraoiaren menpetik ateratzeko herria, bataiatuaren familiaren irudi izan zedin. Hoi jainko,
Juanek zeure semea Jordan ibaian bataiatu zuena, Espiritu Santuaz gantzutu zenuen. Gurutzean zegoela, ura eta dola isuri zituen bere saietxetik. Eta piztu ondoren hau agindu zien bere ikaslei, zoazte eta egin herri guztiak nire ikasle, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Begira orain zeure lizari, eta ireki ezaiozu bataio iturria. Arbeza urronek Espiritu Santuaren gandik, zure seme bakarraren grazia, gizakia zure irudiko eginik, bataioko sakramentuaren bidez, izaera zarreko kutsu guztietatik garbituta, uretik eta Espiritu Santuengatik biziera berrira jaio dadin. Jaitsi dadin jauna zeure semearen bidez, urronetarea Espiritu Santuaren indarra. Bataioan Kristorekin hil eta obiratuak, harekin piztu daitezen betirako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenide maiteok, Pasko misterioaren bidez Kristorekin hil eta obiratuak izan gara. Berarekin bizi berrian bizi gaitezen. Horregatik, Garizumako ekinaldiari azkena ematerakoan, berri ditzagun bataio santuan agindutakoak pekatu bideei uko eginez, Eliza Santu Katolikoaren jarraitzaile izango garela hitzeman dezagun. ¿Creéis en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra? Sí, creo. ¿Creéis en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que nació de Santa María, Virgen, murió, fue sepultado, resucitó de entre los muertos y está sentado a la derecha del Padre? Sí, creo. ¿Creéis en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne y de la vida eterna? Sí, creo. Bataioko uretatik igaro eta Kristorekin betiko piztu ginela gogoratuz, urbedeinkatuz zirtatuko gaitu apaisak. Bitartean, un solo Señor abestuko dugu. Un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo, un solo Dios y Padre, llamados a guardar en la unidad del Espíritu por el vínculo de la paz. Cantamos y proclamamos. Un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo, un solo Dios y Padre, llamados a formar un solo cuerpo en un mismo espíritu. Cantamos y proclamamos. Un solo Señor, una sola fe, Un solo bautismo, un solo Dios y Padre. Jaunaren piztuera santu eta bizi emailearen posez, geure gogo bihotzak eraberriturik, egin dezaiogun otoitz jaunari. Por la Iglesia, para que se renueve sin cesar y anuncie la vida nueva de Cristo resucitado, roguemos al Señor. zure maitasuna
abestutako bekiren beti. Por todos los bautizados, para que vivan siempre de acuerdo con la fe que les ha sido dada, roguemos al Señor. Zure maitasuna abestutako bekiren beti. Por la humanidad que sufre, para que Jesús resucitado encienda en ella la esperanza de la liberación de todo mal, roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestutako bekiren beti. Por la paz en el mundo, entre todas las personas y entre todos los pueblos. Y hoy lo pedimos de una forma especial por Palestina e Israel, la tierra que fue testigo de las maravillas de Dios. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestutako bekiren beti. Por todos nosotros, para que la participación en esta Eucaristía en la que celebramos la Pascua nos ayude a encontrarnos con Cristo resucitado y resucitemos a una vida nueva. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestutako bekiren beti. Jesukristo gure jauna, zeruan goratzen zaituzte aingeru eta santuek, eta lurrean gorazten zaitu eta adoratzen zeure elizak. Zure pizturaren egun honetan eskatzen dizugu, entzun ditzazula geure otoitzak, eta zabaldezazula zeure errukia, zeure piztueran itxaropena jartzen duen herri honengan. Errege bizi baitzera, ileskor eta intxatxu, gizaldi eta gizaldietan. Amén.
Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, eskaintza honekin batean, zeure herriaren otoitzak. Pasko misteriotan hasi duguna, zeure indarrez betiko bizirako zendagarri izan dakigun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Zu jauna handi horri beti gorestea, baina posa handiagoz eta bereziki Kristo geure Paskoa, hila eta eskaine izen den gau aldi honetan. Bera da munduko bekatua kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz geure eriotza ezereztu eta bere piztueraz geure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeure intzaren gorezpena kantatzen. Santo, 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 diremos hier aiko jauna. Zero lurrak Beterik dauzka zure iztira. Osana zereko jenetan. Benekatoa jaunaren izenean datorrena. Osana zereko jenetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardeuek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guzti jokontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guzti jokontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizu egau, nere horoi garri.
Hau da sinismenaren misterioa. Zure gurutze abistuena, munduaren salbatzaile zerana, zama gaitzazu, Jesus jauna. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, zatu izan bedi zure izena, etorre di zure reinoa, egin bedi zure maia, zeruan bezala horretan ere, emaigozu gaur, egundako hogia, barkatu gure zoran, guk ere gure zorgunei, barkatzen diregonez gero. Ez gaitzazut ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazut gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure agoztera imara, oraietarekin. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostolua ipakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin, eta zure
Emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bidotza, soketzen ezon munduko pekatua. Errotik jaura, jangoikoaren bidotza, soketzen ezon munduko pekatua. Errotik jaura, jangoikoaren bidotza, soketzen ezon munduko pekatua. Emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna, iz nahi zinor, zuen etxean zartzen. Baina zazuiz bat, eta sendatuko naiz. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilun-iluna, gurekin egon, gurekin
Egin dezagun otoitz. Ixur ezazu jauna, zeure maitasun espiritua, Pasko sakramentuez haze gaituzunok, zeure maitasunean bat egin gaitzazun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zorekin, bedenka zaitzatela jainko algustidunak, Pasko jai honetan, eta zaindu errukia handiz bekatu bide guztietatik, bere semearen piztueraz bizi berritu zaituzten jainkoak, eman dezaizula betiko biziaren zaria, Kristori maitasun bidean jarraituz, beraren lagun izan zaiteztela piztueran ere, eta bedenka zaitzatela jangoeko algustidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan, aleluia, aleluia. Eskerra jagoikoari, Aleluia, aleluia. Jesús jauna, aleluia. zoregandik sortu dena. Aleluia. Ilobitik zotitu da. Aleluia. Zeroloren erregina. Aleluia. Aleluia. Tu zaigu Jesus jauna. Eskerrik asko etorri ziaten guztioi, gogoratu bihar 10:00 harritokietan resurrexita izango dugula, gero 11:00 amen meza nagusia. Eta orain gonbidatuta zaudete eskola txikian mokau bat jan alizateko, estáis invitados a comer un algo en eskola txiki. Jaune lagun, bihar elkar ikusten dugu.